Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ongi etorriak beste behin ere Euskal City saio honetara. Gaurkoan, bi mutil izango ditugu gurekin, Unai eta Martin. Biak ere musika munduan ibiltzen dira, bai abesten eta bai baxua eta gitarra jotzen ere. Beraz, hasteko antzekotasun batzuk badituzte. Jakin nahi alduzue gehiago haien inguruan? Goazen haien gana. Martin naiz, Iruñakoa, Iturramagozokoa. 21 urte ditut eta orain ikasten nabil historia Gasteizen. Unai naiz, 29 urte dauzkat, Iruñakoa, Lezarrekoa eta tabernaria naiz. Kaixo, ni Unai naiz, Lezarrekoa, 29 urte dauzkat eta tabernaria naiz. Urte askotarako. Zu? Zu Thatcherseko zara, ez? Bai, Thatchers. Bota. Zu baita ere ezagutzen zaitu, Tatxurritik, dio. Claro, hombre. Talde ona. Ni Martin naiz, esan duz bezala, 21 urte ditut, Iturramako naiz, Iruñako gauza. 21 urte, primer, cabrón. Bai, bizitza gelta dituen zaita horretik. Gehiagi. Eta hori, historia ikasten dut, eta baita ere musikan nabil gora eta bera, azken boladan. Euskaldun zaharra naiz, eta nik uste dut gero eta espazio gehiagotan hitz egiten dudala euskeraz, baina nik ez ditudalako sortu baizik eta haietan sartu naizelako. Eta, adibidez auzoan, tabernatik batzuk pasatzen direnean eta euskeraz sortu dudanean harreman hori horretan jarraitzen dut, eta bestela Gasteizen euskara hitz egiten dut, herrian, eta espazio gutxitan egia esan, baina gero eta gehiagotan. Zuka egiten dut, ikan ez dakit hitz egiten, eta gero gehienetan batuan hitz egiten dut, herrian izan ezik, batzutan han denbora asko eramaten badut azkenean eskapatzen zaizkidalako hango euskalkiko hitzak edo baztaneraz. Herrian bai duri gabe, han jende gutxi bizi garelako eta direlako eta denek euskaraz dakitelako. Egia esan, hango bizitza, han ezin zara bizi handik atera gabe, azkenan lan eta guzti hortik kanpo egin behar duzu, baina herrian bertan bai harremandu zaitezkela euskeraz. Eta gero hirian zaila ikusten dut egia esan, baitere nire auzoa kontsideratzen dut oso zabala eta badaude espazio batzu zeinetan euskeraz hitz egin dezakezun, adibidez joaten garen tabernan normalean euskeraz badakite eta baina gainontzeko tokietan gutxi. Euskaldun zaharra, 29 urte, lehen esan dut, ez Euskaldun zaharra. Eta euskaraz aitarekin lanean ere aukera badut batzurekin euskaraz aritzeko, guztiekin ez, baina bai, eta gero lagun batzurekin ere. Denekin ez, Iruñan euskara gehiago ez dugu hitz egiten, baina batzuk gure artean bai euskaraz aritzen gara. Zuka, batuan, ika ez dakit, jakin nahiko nuke, ikasi beharko dut. Eta euskalkiak, ez dakizkit, baina gustatzen zaizkit ere. Igual noiz bai sartzen dute zer, baina batua da enborra eta gero adarren bat sartzen dut zinuz. Lezarrean nik uste, baietz, ez dakit igual dena posible, baina bai. Iruñan ez dakit igual euskera gehien erabiltzen dena osoa izango den edo gutxi gora bera aukera gehien izango duena. Ez dakit ere, bai. Martin eta Unai ongi etorri. Zer moduz? Ongi. Asko gara pixka bat zuen auzoen inguruan hitz egiten, bai Lezarra Iturrama, antzekotasunen badaukazuen edo zerbait ere zertaz soazta zaite zuen auzoen inguruan. Ongi. Egurra. Aukeratuko dugu edo zein, ez? Galdera librea, tio. Ez dakitzen. Vale. Lehenengoa galdera librea tokatu da. Zuk botako diazu galdera? Nik bat bakaizut, zu gero beste bat. Ezagutzen duzu txokoren bat berezia edo, historia bereziren bat duena hor auzoan, kontatzeko? Baina auzoaren inguruan txokoren bat berezia dena niretzat, bereziki? Zuretzat edo historia berezi bat duena?
Osa, zu historia ikasi duzu, igual da, pues hemen lehen zegoen ez dakiz baratza, o ez dakit? Bai, badago egia esan historia bat, ezagutzen duztu bunkerra, Iturramako bunkerra, López Frontoiaren alboan dagoena. Bunker hori sortu zen edo eraikitu zuten Gerra Zibil garaian, bertako jabea zena eremu guzti jabea eta baita ere frontoiaren jabea, López jauna. López jauna, Ez dakit nola deitzen zen, egia esan, baina bizera bintzat bai. Bera enpresa bat zeukan, uste dut zapatak egiten zituela edo, bueno, ez berak, baina enpresa nahiko handia zen. Eta Gerra Zibil garaian, tipo batek, deitzen dena Felix Ugarte, fasisten aldekoa zena, Iruñakoa baitere, esan zion mehatxu eginez, haien alde produtzen ez bazuten edo, haien aurka joango zirela fasistak eta horren aurretik sortu duten bunker hori, beldurrez, baina López honek onartu zuen laguntza, edo onartu zuen proposamen hori eta uko egin zion, ez dakit bere printzipioi baita ere kontuan izan behar dugu bere ze garai zen eta beldurra existintzen zela, baina bai. Oso, mira, Felix Ugartek badu plaza bat Iturraman, eh? Bai, Felix Ugarte baduka plaza bat Iturraman. Justo gainera Lópezen Iturrama, tio! Badakigu zer den Iturrama, tio. Bueno, badakigu nondi datorren bunkeraren historia. Eta frontoiarena. Genekien nik zergaitik sortu zen bunkerra, jasan? Bada, Gerra Zibil garaiko. Gainera, ez dakit orain ikusten den bunkerraren zati guztia, ikusten da zatitxo hori bakarri, baina hori ez dakit sarrera zen, ere? Ja, nik suposatzen dut itxi dutela hori, baina ez dakit. Ez dakit nondi sartuko zen jendea edo... Nik uste dut inoiz izela erabili, gainera ez zen erori ezer Iruñan, ez? Bai, erori zen. Marraketa guen ziren, baina Iturraman ez dakit. Ja, Iturraman ez dakit erori izan. Autobus bat tokian lezarren eta bai egon zela zerbait. Ez dakit. Gauza da ez dutela erabili López familiak, horregatik kolaboratu zuten azkenean regimenarekin eta ez dakit egon zirenan zapatak fabrikatzen edo ze, baina... Edo zertan, alpargatak igual, horreketez. Horreketez, bai. Baina ez dakit, eta hori da historia. Ni baita ere galdera batutako dizut. Ez da agian auzoaren inguruan, baina bai Iruña herriaren inguruan eta probestuz biak musikaria garela, agian galdetuko dizut estenaren inguruan pixka bat. Labur bilduz, ez asko luzatu, baina... Estenaren inguruan? Zegin pixka bat horren inguruan. Euskal musika Iruñean? Bai. Bueno, gero eta musika gehiago egiten da, ez dakiz ez dut ezagutzen ere ez aurretik zegoen guztia, baina. Baina gure artean gero eta harreman hobea edo estuagoa dugu nik uste, ez? Bai, nire baritzen dut hori. Eta gero euskeraz ere, adibidez, orain dela gutxi rap talde bat, maketa edo lehenengo diskatera zuen, Argalak, euskera eta gazteleraz. Argala deitzen? Argalak deitzen dira. Argalak. Euskaraz eta gazteleraz, gero ere... Katxan duz. Chill Mafia bezalako proiektua daude, uste dut trapa eta horrelako... Jorratzen dutenak, bai. Bai, ritmo berri hauek jorratzen dituztenak euskeraz ere. Bai. Ez den euskeraz, baina euskerari ere ematen behar duen garrantzia. Bai. Eta gero gureari begiratuta, punka eta hori, betiko, ez? Bai. Pizka residual, baina bizirik, ez dela gutxi. Bizirik eta guztikoka. Eta gero orain kuartel general ere, Alezarrean dugunez. Aitzina taberna bai. Handi pasatzen gara asko. Baina, dena den ere, falta zaigu, lehena aipatu dugun bezala, falta zaigu espazio bat gure artean landu ahal izateko. Bai, batez ere faltan botatzen dut hori eta badakit erakunde publikotatik ez dela aterako iniziatiba hori gure musika edo gure estena suspertzeko balioko duena. Osea, nik hori ez dut planteatzen. Orduan nik uste dut sendotu barko genukela gure kabuz. Bai, harremanak sortu eta gero hortik aurrera zerbait atera. Ez dakit musikari koordinara sortu edo Iruña herrian, ni botatzen dut hor, norbaitek erantzun dezan. Ja, uste dut, ez dago bilda proiektuari beste... Bai, tiratu daiteke hortik. Pena bat eman diotela eta... Bai, tiratu daiteke hortik, bai. Baina, ongi ikusten dut, bizirik eta hori. Bai, eta gainera nik uste dut harreman asko sendotu direla hor... Bai, azkenean hori, izan da toki bat nun elkartzen ginen, lehengo harremanak sendotu dira eta lehen ezagutzen ez ginenak elkar ezagutu gara. Bai, hori da. Gubiok adibidez ez ginen aurretik asko ezagutzen eta, bueno... Ez que oso gaztea zara niretzat, tio. Bueno, egia da ez daukagula harreman, ezagutzen gara... Ba, engainatu nauzu, nena tortzeko. A ber, venga. Bakoitzaren zaletasuna garatzeko aukerarik duzu herrian auzoan. Bakoitzaren zaletasuna? Ba, ez dakit, auzoan musika adibidez, zaletasun bat kontsideratuz, egia esan ez daukadala zaletasun gehiagorik, adibidez, jo que se, esan daiteke musika, irakurtza gustatzen zaidala, baina hori, irakurtza gain daiteke ezintokitan, kasi. Eta, jo que se, bai,
eta ikastearena baita ere deskartatzen da. Baina musikarena, pues, nik esango nuke gure auzoan ez dela bideragarria oraintxe bertan. Osea, ez daude espaziorik non ensaiatzeko eta jotzeko iaia are gutxiago ez daudelako, osea, ez dago zer. Eta gero orain dugun kaka guzti honekin COVID-aren kontuarekin, gero eta gutxiago. Kalean ere ezin duzu kontzerturik egin, etorriko dira eta dena. Bai. Zailtzen da guztia, ja ez auzo mailan, baizik eta Iruñerria mailan edo baita ere zailtzen da. Dena. Hori, eta baita ere nabaritu dut, adibidez, gure taldeak ensaiatzen dugu toki pribatu batean, zeinan alokairua baita ere ordaintzen dugun eta haiek argi eta garbi badakit zergatik ireki duten, ez da COVID-aren beldurra edo utzi delako edo alde batera utzi delako, baizik eta haiek baita ere negozioa daukatelako eta ireki behar izan dutelako. Eta hori baita ere, azkenean ez dute egin musikarien aldeko proposamen bat edo, baizik eta haien poltsiko baita ere ulertzen dudala, ez dira aberatsak edo ez dute hortaz diru asko irabaziko, ez dut uste, baina baita ere hori da, garai hauetan musikarien aldeko edo musika sustatzen dugun, kultura sustatzen dugun aldeko estenaren alde ez du inork egiten. Guk, egiten dugu eta ez da. Bai, baina guk bakarrik. Maniatzeko, nire auzoan ez dago ere aukera gehiagik. Tabernaren bat edo badago jotzeko aukera ematen duena, normalean. Gehiago, nirean baino gehiago, saitoran baino baina gauza bera, eski orain mierda guztionekin, tabernak ere ez daude gorarik koberenean. Iztera behartua, kasi. Ja, bai, eta denboraz mugatuta eta garaitzaileak dira. Hor daukazu kontradikzio bat, dela batetik legedia onartu edo eta bestetik zure jarraitzen, bai. Edo bizitzen jarraitu edo beldurrarekin bizi. Hori da. Hau ez dugu hartu ez? Bai. Herritarren arteko harremanak, giroa eta lagunak. A ber, zu hasiko zara, hasi zara zuen. Aldezarrean badago rollo nahiko, guai. Ja, bai. Eta gainera nik uste ere bizi izan behar izan genuen itxialdi honen ondoren, bizi lagunen arteko harremanak sendotu direla. Sendotu edo behintzat hori jendea igual ere ezagutzen ez zena ezagutu da. Igual itugaraman kaleak dira asko zabalagoak eta zu balgoira atera eta ikusiko duzu badagoela beste eta horrean, baina jarautan ateratzen zara eta eske baduzu bestea, saldiozu pasat zigarro hone baduzu. Laguntza sarea edatu da. Orduan, bai, nik uste harremanak orokorrean onak direla, azkenean ere komertzioa naiz eta badauden salmenta puntu handiak, bada beste rollo bat, igual joaten zara betiko garategira, no seke. Da azkenean herritxo bat bezala, naiz eta ez den herri bat ere ez, ze badago jende asko etortzen dena, joaten dena. Baina, harremanak guai, giroa guapo ere, eta lagunak, baten bat bai badugu, ez? Bai, joder. Zura auzoan Aldezarra dago ongi, gainera nire aipatu duguna. Iruña barruan, giro euskalduna badago, azken aldiotan jende gazte nahiko eta euskalduna etorri da ere bizitzera, nabaritzen dena. Kalean badago giroa, gauza bat bizia dena, ez da mitiko auzo bat bakarrik lotara zoazena. Bizitzarela ez dakit nun, gero lanera beste puntara eta gero buelta erosketa, kafaria egin eta lotara. Kalean giroa ere badago, ez dakit auzo bat nahiko bizia dena. Nire auzoaz ez nuke berdina esango, egia da bizitza egin dezakezula, baino asko mugatzen baduzu, azkenean esan duguna, baita ere bestetik kuadrien artean ez daukagu harremanik, ez nuke esango ona edo txarra den, baina ez daukagu harreman askorik adinen tartekoa, nire adinekoekin erlazioa daukat, baina baita ere ezberdintasuna egingo nuke euskara eta erderaren artean, erabiltzen dugunok edo behintzat dakigunon eta ez dakiten artean, hor baita ere ezberdintasuna ematen da, eta aurra ginenetik ez da sustatu hor, auzo harreman bat. Azkenean beti izan garela oso ez dakit zuen kasua dena, ez? Bajeratzale. Kuadria bakoitza sartzen zen bere lokalean eta azkenean horrek segitzen zuen beste batekin harremantzea. Ez zuela kentzen, igual zuko ezagutzen zenuen beste jende bat, joaten ziren haien bajerara edo haiekin tabernabatetara, baina lokorrean bakoitza sartzen bagara gure... Bai, horrek eragiten du asko harremanetan eta politikan baita eragiten du asko, horregatik ez bat zaude kalean, hor zaude, ezin da... Hori da nire irakurketa behintzat, hor laburki azalduta.
baina hori. Eta auzoarekin jarraitzen baita ere, pues, hori ez da, herritaren arteko harreman sendorik, eta nik uste dut hori dela eragina, urtetan urte ez delako hori konpondu edo, guri ez gaituzteako horrela ezi. Daukagun bizi eredua, ez? Osea, gurasoen belaunaldia, bai izango zela gehiago, bizilagunak ezagutu, ondokoa ezagutu, harreman handiagoa. Orain gutxinaka bagara gero eta indolistagoak, ni nire etxean dudana ongi, etxetik kanpo berdin zer dagoen. Igual izango da ere hori, ez dakit. Baina adibidez, nire auzoara itzuliz, bai nabaritzen dut duela urte batzuk auzo sendoago bat zela, edo behintzat harreman estuagoa zeudela, edo esango nuke baietz gaztetxa zegoenean, nik ez nuela ezagutu eta ez nekien existitu izan zelik ez da ere. Simista, bai. Eta eske ez zen duela hainbeste urte izan, 2005an edo 2004an zegoen eta ni... Bai, 2004an sartu zen, Euskal Jairen urtzarekin batera. Eta ez dakitzen bat egon zen, urte, bi urtez? Gara joietan adibidez, eske auzo botere nahiko zegoen, egia da hortik ja marko handiago batera ezin duzula zerbait, ezin duzula perspektiba handiz begiratu, baina behintzat auzo harreman hori zegoen edo existitzen zen. Orain ja gauza atomizatu da gehiagi gauza. Osea, ja kuadrien artean ez da harreman askorik, puntu zehaz batutan kenduta adibidez, taberna edo... Bai, betiko. Baina, bueno. Bueno, lokorrean guai. Bai. Osea, egin dut perspektiba oso pesimista, baina... Ez joan Iturramara bizitzera, etorri alde zarrera, bai? Bai, Iturrama ez da egin gaizki. Egarri nintzen, bai? A ber, azkena, euskararen erabilera, herrian, auzoan eta lagun artean. Nik uste alde zarrean, gero eta gehiago, egon naiz ere 5 urtez kanpoan bizitzen. Eta gero alde zarrean bizi gehiagi ez dut egiten. Lanean nago, gero askotan Iturraman ere igual ibiltzen naiz. Baina, nik uste bai euskararen erabilera edo bintzat, kalean euskara entzutea igo dela alde zarrean. Eta gero eta erabilpen gehiago dagoenez, gero eta aukera gehiago duzula ere euskaraz bizitzeko bertan. Ja. Ez dakitze puntura arte den, gero ere, azkenean, baina, bueno, nik adibidez erosteko, nik uste euskaraz egin dezaketela dena. Ja, bai, eske ni baitere nabaritut hori, eta niretza baitere poztasun handia da, duela urte bat edo, espazio batzuetan mugitu nintzen, zeinetan euskara erabilian nuen eta horrek ematen dit baitere poztasuna eta ez da egit, pentsaera bat zeinan ikusi ezaket hau aldatu daitekela eta euskara gero eta gehiago erabilitatekela, baina hori ezin dugu mugatu bakarrik lagun artera, baizik eta baitere hori bideratu behar da toki edo espazio handiagoetatik. Adibidez, erakundeak edo hori gehiago sustatu hartu dizakete, baina... Donosti bizizan zen 5 urtez, Antiguan entzuten da euskara asko, baina hori bizi daitezke eskean goitik ere euskaraz datorki emezua. Hemen goitik etortzen da bota zabaltzeko. Eta gero lagun artean, lehen aipatu duguna. Nik uste orokorrean hemen Iruñean, depende, kuadrietan bertan, nahiz eta denak euskaldunak izan, gaztelera asko dagoela. Joder. Orduan igual gertatzen zaiguna, edo niri behintzat da, lagun artean igual baduzu, hemen gaude 10, 7rekin gazteleraz egiten dut, baina beste 3rekin, edo alrebez, euskeraz. Eta baduzu bakoitzarentzat hizkuntza bat. Nik hori... Eta hori aldatzea da super zaila, hori okerrena, tío. Hori da, ni nabaritzen dudan adibidez, zurekin elkartzen naizenean edo euskara hitz egiten dut, gehienetan. Gero, auzoko beste batzuekin baita ere, oso puntualki, diot puntualki pertsonak. Oso puntualak direla. Baina gero igual beste batekin topatu, euskeraz hasi, baina beti normalean gazteleraz aritzen zarenez, gazteleraz aritzen duzu. Agurtu euskeraz eta gainontzeko aia. Hori, gu izango gara 30 inguru kuadrillan, eta ez dakit gure artean euskeraz erdia, baina pitxima gutxiago arituko gara. Eta euskera ez dakit gu denno, baina 190 bai. Ez da gutxi, erdia baino erdia inguruk. Nirean ez... Ez dakit ere, nirean erderaz egiten dugu eta ia da saiakerak egon direla gutxi batzuen artean euskera edo euskeraren erabilera sendotzeko eta, baina bertan bera gelditu dira gehienak. Egia da batzutan itzultzen garela puntu horretara, baina... Behin ja atxikitu diozula inorri hizkuntza bat,
Txip hori aldatzea, da, tontakeri bat, zu duzu horren gainean aldatzeko Bai. gaitasuna, baina eske askotan da zaila, tio. Zaila da. Zaizu burua beste hizkuntzara. Ez zaila da, eta nik uste dut... Jarri barko gainak ere, Bai, baina... Eta batek, nik nobaritzen dut nire lagun batek ez dakiela euskara lemezain beste. Hori ere galtzen dela, bestela, Hori galtzen dela, ni nabaritzen dut batzutan. Eta hori ikasi dutela, kasi guztitza guztia euskara. Eta jarraitzen dute, nire kuadriako batzuk jarraitzen dute ikasten eta tokatzen zaienean zerbait tutorari edo elaztea edo egiten dute euskeraz eta euskera alduten moduan, baina bueno. Baina bintzat aritzea. Bai, aritza da garrantzitsuena. Eta baita ere, instituzioetatik edo sustatzea hori bestela. Nik uste dut bakarrik ezin dugu egin. Jartzean, cojones. Bai, hori da. A ber, hombre, aurten egongo da ere euskaraldia, adibidez, izan dela euskararen abilpena sustatzeko azkeneko saiakeretako bat, bere garaian ere egon ziren, lehenengo hitza euskaraz, tal. Ja. Osea, a ber, egongo da ere aurten. A ber, zer moduz da bilen hori baita ere. Bai, esango nuke baietz, historia asko dauka euskal munduak, adibidez, Xabier Lete, lehen esan dutela nik nahiago Xabier Lete, eta gero talde asko, Zarama, Itoi, Zertzainak edo horrelako talde asko miristen ditut bai. Esango nuke taberna, baina ez errepikateagatik mendia. Bai, gustatzen zait Britaniar irletatik datorren musika orokorrean, rocka, punka, ohia baitere. Eta gero gitarra jotzen dut, eta bestu gero eta gehiago, eta konposatu baita ere, gero eta gehiago. Lehen agian kirola egitea orain irakurtzea, kirola utzi dudalako. Laboa asko gustatzen zait, bere pedradarekin, eta gero gehiago dira, baina momentu honetan, ez dakit, laboa esango dizut, taberna. A ber, musika gustatzen zait bereziki punka eta oi musika, baina entzuten dut denetarik. Eta gero jotzen dut bajoa, gitarra eta gero idaztea asko gustatzen zait ere. Baina, raparen entzuten dut pila bat, reggaea, dena. Trapa ere entzuten dut, irakurtzea. Bueno, ze Martin, ze pasatzen zu. A ber, baitu hemen gai batzuk pixka bat orokorragoak direnak hautatu bat nahi baduzue, eta pixka bat horren inguruan solastu, zer etortzen zaizuen burura irakurrita, edo zuen esperientzia pertsona horren inguruan. Ze, guri tokatzen zaiguna ez? Tokatzen zaiguna. Gure urbilenekoa. Ez. Baina, orkestu kamerara orain. Bueno, artea aukeratu dugu. Eta prekarietatea, batez ere. Artea, prekarietatea sorkuntzan. Bai. Pues bai, aipatu dugu askotan gure elkarrizketa honetan, baina orokorrean sorkuntza ez da baloratzen, ez apenas. Ez da sorkuntza baloratzen. Bueno, gero ere, a ber, sorkuntza sortzen duena bakarrik diruaren bila, horrek ez du sortzen. Horrek diruan nahi du, punto. Sorkuntza ateratzen zu altruismoetik. Baina berak ez du artea egiten orduan, berak egiten du... Egiten du dirua, punto. Hori da, bezenas batek ordaintzen dion bezala, intzinan diot, orain zu diruaren truke egiten baduzu zerbait, hori nik ez dut behintzat artea kontsideratzen. Hori niretzat da muga, ja gero artea den edo ez den sartzean... Sorkuntza dela zuri berez ateratzen zaizuna. Osea, digamos hori, altruista, ez duzuna bere... Osea, ez duzu bilatzen, ez horrekin jendeari... Ez dakit, irifarre bat sortzea edo jendearen gustoko izatea, ez da zuri gustatzen zaizun zerbait egiten duzuna. Bai, baina bilatu behar... Osea, ari gara esaten hori, dirua bilatzen duzunen eta guzti hori ez dela artea, baina baita ere oreka bat sortu behar duzu, zure bizi baldintzak eta artearen oreka horretan, osea, zuk ezin duzu musutruk artea sortu, ez da ere... Gauza bat da hori, eta beste bat da gero baloratzea sorkuntzaren edo sortzailearen lana. Bai. Eta materialki baita ere baloratu behar da hori. Hor sortzen da prekarietatea, berez. Bai. Ez aielako ematen behar duen balorea, uste dut nire, ez dakit. Bai, eske balorea, batzuk esan dute, ze polita den, nik hori orduan bai balorea orokorrean. Nik bai kontsideratzen dudala baloratzen dela askotan artistek edo egiten duten lana. Gauza da, gero hori ez dela pasatzen edo baldintza, gustatzen zaizu artistak egiten duen lana, baina ez duzu analizatzen edo ez duzu aztertzen hori agian ez dakit ordaindu behar dela edo
artista horrek bizi bat daukala eta jan egin behar duela. Orduan, bilatu behar da oreka bat, zeinean bizi baldintzak edo kondizio minimo batzuk bermatu behar direna, eta... Bintzat duin minimoak, Hori da, eta gero, hortaz eredu ez lukratibo edo ez... Hortaz diru ez ateratzea, baina dirua diot etekin ez egitea ikuspuntu komertzial batetik, etekin... naiz eta gero igual baduen remunerazio bat, ez? Hori da, soberanikinak egon gabe, diot, bizitza bermatzeko edo bizi baldintza batzuk bermatzeko, soberakinik gabe. Hor dago nire ustez balantza. Eta Iruñerrira mugatuz, hori eske ez dago. Askotan jotzen duzu, eske sobra bat iruditzen zait adibidez tabernetan batzutan ematen dizutenean afaltzeko eta eskerrak eta listo, eta ja etxera. Badirudi... Taberna askot batzutan, taberna betetzen duzu, hor, saltzen da litro eta litro edari. Zu tabernari bezala, baduzu diru sarrera batez, baina gero... Ez da gina esan, baina, bueno, taberna bete dizun horri, ez diozu ematen X, baizik eta, palmadita bizkarrean, eta afaldu gota bat. Eta eske guk ez dugu eskatzen ez dara milaka euro edo guk eskatzen dugu, gure lana jarraitzen, gure lana jarraitzeko minimo batzuk. Eske ez badugu ordaintzen, ez dugu musika sortuko eta ezingo dugu kontzertu gehiago eman, azkenan erretzen garelako beti berdina jotzeaz. Erretzen gara. Dirua botatzeko zulo batera, Eta da hor, ziklo bat ez dena amaitzen, batzuk erabaki arte edo behintzat presioa sartu arte, ordaindu behar dela musikariei, baina berdinera itzuliz, soberakinik gabe edo, bakarrik lan horretan jarraitzeko. Eta nik adibidez, ez dakizu kontemplatzen duzun musikaz bizitza noiz bait, nik, urrun gelditzen zait, baina argi daukat, halko banu, onartuko nukela, geroz eta gutxiago lan egin en el sentido de reproducción del sistema, hobe. Hor bihurtzen baduzu, kasu honetan zure aizialdea betetzen duena edo zure lehen esan duen bezala hobia edo, lanean bihurtu ezkero, igual ere ez da horren polita. Ez dakit, igual gero ez da ematen kasu hori, baina... Nik esango nuke hori, etekin gehiegi edo soberakinak egon ezenean hori egiten duzula. Bestela ezin da arte kontsideratu. Urrezten dut ez da bai da. Ja, eske ez dakit. Da pixka bat... Ez dakit. Artea, prekarietatea, sorkuntza, aipatu dugu ere orain COVID-aren mierda guzti honekin porkulora goazela. Baina, bueno, sortu beharko ditugu gure sareak. Azkenean hemen ere badaude zirkuitoak eta zirkuitoak. Gu gaude, Borobil honetan, mugitzen garena gure artean, mundu artiko-mentzial honetan, ez? Ez gero badaude hemen batzuk, kobran una pastuka oso potoloa, eta hori igual ez da zilegi ere, ez? Argi daukat ez dela zilegi, gauza, nik ez dut inoiz hori proposatu edo nirean ikusi. Baina baita ere, pentsatzen dut, gero eta gutxiago lan egin edo gero eta gutxiago reproduzitu sistema, hobi izango dela eta nik artea ikusten dut, horretarako oso erabilgarria. Baina ni disfrutatuko dudalako baita ere. Hori sobrado artea da apurtzeko dagoen ere bien. Bai, txikian nintzenean familiarekin asko bilatzen nuen eta orain igual gehiago gustatuko litzaidake garai horretan hobe pasatzea, azkenean familiarekin joaten zinenean ez zen oso erosoa txikia zarelako eta baina bai, bidaiatzea gustatzen zait eta orain faltan botatzen du batzutan eta Ego Amerikara edo Latinoamerikara joatea gustatuko litzaidake bai, egun batean. Gustatzen zait, baina ez dut aukera gehiagi. Azken bidaia, aurreko, zorain dela urte bete, gutxi gara bera egin nuen, kuadriako 3 lagunekin eta Marokon egon ginen. Oso polita. Bueno, ez duzea hartu arrazakeria, baina horre gontzarete, kasi. Bai. Musika tartea, musikariak izan da, bueno, zuena, ezta? Bai, azkenean. Hemen beste 3 gai, baina pixkotola espezifikoagoak, orduan beste bat hautatu eta horren inguruan pixka bat solasteko eskatko izuet. Vale. A ber, nik egia esan,
espezismari buruz gutxi daki, espezismari buruz, ni ez nago mundu horretan murgilduta, orduan gutxi hitz egin dezaket horri inguruan. Euskaraldiari buruz, baita ere... Hitz egin dugu lehen, ez? Hori, Euskaraldia, ez dakit asko Euskaraldiaren proiektuari buruz, Euskara sustatzea eta, baina hortaz aparte edo ez dauka perspektiba bat, edo da zerbait koiunturala edo zerbait momentaneo eta... Zu aita zarela, konta eguzuz, ez da gustatzen Euskaraldia. Aitatasuna, zer moduz joan? Amatasuna, aitatasuna, familia eredua. Hasi zu hitz egiten nik ez dakidalak, pentsatu beharko duke zerko. A ber, familia eredua, beti sartu digute familia eredu bat, baina eredu hori ez da bakarra, ez? Ni orain dela urte asko guraso bakarra duena, beste ditzelako, orduan. Ja, bai. Eta gero, utzi, hori, eta familia eredua baita ere, nik uste dut, familia eredu oso, hori, mugiezina edo oso estrukturatua daukagula. Klitxe bat, azkenean. Eta azkenean horrek asko eragiten du aurraren bizitzan edo. Osea, jasotzen duelako pila bat influentzia edo, estimulo, haiengatik. Eta azkenean zuk ez badin badaukazu familia eredu normatibo hori edo estrukturatu hori edo imaginatu ez dela ez direla familia edo ez dira guraso izateko bizi edo jaio edo ez direla guraso onak edo, horrek eragiten zaitu urtetan eta urtetan, orduan egokiena izango litzateke familia horren garrantzia mugatzea eta hezkuntza edo heziketa alor hori hezkuntza publikora pasatzea. Azkenan ez baduzu pasatzen eragiten duelako asko aurrarengan eta gero urtetan nabaritzen da karentziak, nabaritzen dira daitezke. Bai, barkatu, daitezke. Eta azkenan eta nik ez dualako bizi, baina ezagutzen ditut pertsonak bizi izan dutenak hori. Eta hori, ezin duzu guztia aita eta amaren... Gai jarri, noskez, ez? Eta hor egon behar da baita ere nik uste dut... hori, hezkuntzaren edo alor hori pasatzea hezkuntza publikora bestela. Han daudelako profesionalak, benetan edo printzipioz badakitenak nola ezi edo nola edukatu aurrak. Garatuko ez dut gauza pare bat, Aitatasunen inguruan... Nik ez dakidalako inguruan asko, Inoiz pentsatu duzu aita izatea? Bueno, es que gaztea zara, jones. Bai, gaztea nahiz baino. Ez, baina... Baina ez dakit, printzipioz ez du, Noiz pakeatuko duzu, seguro que noiz dait pentsatu dut, rollo, aurrak gustatzen zaizkit, ez ditut gorrotatzen normalean. Baina egia da, gustatzen zaizkidala oso txikia direnean, gero ja heltzen direnean. Eta ni kontsidatzen ez pertsona bat asko raiatzen naizela, tio. Eta aur bat izango banu, igual beren erabezaroan edo, egon nintzen, urduri zer egingo zuen edo zer gertatuko zitzaion, eta hortarako ez dut aur bat izango. Eta baita ere ikasi behar dut hortan, baina urteak emango dizkit balore horiek edo emango dizkit. Zu pentsatu duzu noiz bait edo? Pentsatu nioz, nik uste polita izan behar dela aur bat izatea. Bai aita edo bai ama bezala. Uste, baina, dakit izango da edo ez. Polita izan behar da nik uste. Izatea aur bat, ikustea amitzen. Esaten zuen pertsona batek ez duela inor kondenatuko basakeriontara. Bizitzaren basakeriontara. Baina, baitare hor, eta ez duzu uste dela pixka bat individualista behiratzea hori, nik aur bat izan nahi dut eta... Ez da nindeko aur bat izan nahi dut, familia da sortu, ez da individualista da, proiektu bat, ez dakit. Azkenean, espezista da, gure espeziak bizirik jarraitu behar du, tio. Bieri lau. Ez dakit. Eta gero hori familia eredua, hemendik denbora batera, aportuko dira, eredu normatibo hori bukatu behar da. Tortzen zaigu moral judeo-masoniko... Ez, frankismotik dator hori azkenean. Frankismotik eta katolizismotik. Eta horretik baita ere, baina horregia da asko sendutu zirela. Zer daukan bestek ez dutena, tristea da agian, baina taberna, ezpala taberna ez dut aurkitu gainontzeko auzoetan. Eta ze falta zaion, gauza gehiegi baita ere tristea da.
Adibidez, gazte aktibo gehiago falta da, bere garaian egon zen, baino desaktibatu zen arazo ezberdinengatik, edo hori da nire interpretazioa behintzat. Eta baita ere falta dizkio entzaiu gelak edo auzo indarra edo potentziatzeko espazio gehiago falta dizkio. A ber, pues, zer du? Arresia dauka inguruan, polizia gehiegi, eta falta zaion, ostia, ez dakit. Ensaiatzeko lokalak, no? Adibidez. Gaiak dira super zailak, tio. Gaiak zailak, egitu zezkizu? Mogollon. Dira garatzeko gaiak, ezin duzu utzi... Taberna batean hitz egiteko gure artean, pues bueno, baina gau gero ikusten dela jendea, coño. Ezin du buen kasarte inbeste. Igual apresazu hemen Kriston pedrada y luego sale, tu eras el de... ¿no? Hortaz ez ditu aukeratu gai. Ez zuri da, ez gose jokatu behar dugunez. Lehenengo hitzak hartzen dizuet, bai? Hankartu, bai? Zer izan daiteke hankartu zuen ustez. Hankartu erabiltzen da erronkari aldea. Hankartu hitza, bale? 3 aukera emango izkizuet. Apustu egin, hitza eman edo haserretu. Apustu egin, hitza eman edo haserretu. Hankartu, erronkari. Ez gara ados jarri behar, ez? Ados jarri behar. Nik esango nuke apostu egin delako zehatzena, sabes? Osea, ez dut ni idea zer esan nahi duen, Ni idea. Ni haserre, tio, egotea. Haserre, hankartu. Hankartu da. Hankartu da, bai. Ja, eske... Bai, izan daiteke baita ere, es como muy... Igual es hankertu. Oso gogorra. Igual tiratore, cuidado. Ojito, ez dakit. Oso hitz gogorra da, sabes? Hankartu naiz. Hankartu zara? Hankartu zara. Venga, haserretu. Bai, haserretu. Hori da! Vámonos! Oso ona, Martín. esker loko. Mintik bat asmatua, primera. Eta bigarren hitza duzue sakua edo sakia esaten dute. Sakia eta hau erabiltzen dute luzaide aldea. Luzaide duen garazi. Japonen egaten dena. Tontakeria, barkatu. Zuzu esaten edateari esaten zegela edo? Ez que esan tonteria. Sakua, sakia. Sakua. Sakia esaten da, sakua edazten domen da. Luzaiden erabiltzen dute eta izan daiteke sardea, zauria edo xakea. A ber, errepikatu. Sardea, zauria eta xakea. Esan ez, sardea, tio. Sardea, rollo sardea. Eta ez baitik, Sakea es trampa, seguro. No, fijo que no. Eta erdikoa nahi zoroitzen, baina... Zauria? Zauria de una. Bai, esango nuke baiet. Venga, lehen izan dut niko, lehen izan zuk. Hori da, hori da. Hostia, presia bota diozu nire gaina, baina... Ongi. Bikain aritu zarete. Ertzainak taldeak zioen bezala, Euskadin rock and rollak ez du dirurik ematen, ez emanen. Eta hori, badakite oso ongi Nafarroan ere horrela dela, gure gaurko gonbidatuek. Hala ere, badituzte tresnak, baliabideak eta imaginazioa hori eraldatu ahal izateko. Beraz, eskerrik asko haiei etorri izanagatik eta eskerrik asko zuei ere horregoteagatik. Hurrengora arte.